Eta 8 handiko ofizioen bukatzeko, etorri Eneritz eta Amets. Gaueko mahainak, aterberik gabekoentzat afariak eskaintzen ditu. Eneritz eta Amets, han afaldu duzue, eta lo egiteko, hiriaren beste puntan den aterbera joan beharrak zirezte. Oinez, abiatuak zirezte. Hiruna bertsu 8 handian, gaueko maainaren egoitzan, gubiak elkartu gara, afaldu eta ospa hemendik, errana digute ara. Majaketik zaintu espiritura, orain nahi gaituzte laga. Aizu hau ez da karidadea, hau trufa egitea da. Arrazoin duzu baina pausoa, guk ez baitugu librea, hemen goaz ilixeriketan, biak errekari bea. Nik ongi dakite eta zuk ere, jakin ezazu kidea, miseriatik ateratzeko, luzea dela bidea. Baina bidea laburra dugu, lan honetikan eskera. Gure apairua bukatu eta gela guzia bete da. Ni sentitzen naiz patata beltza, bero horien antzera, beti pasatzen gaituztelako, esku batetik bestera. Konparaketa egia erran, etzaitxarra iruditu, ta kasu eman gizarte honek, eskuainitz bai baititu. Baina zu lasai naiz gabiltzan, mugitu eta mugitu, esku batetik bestera pasaz, ezin gaituzte xuritu. Ara laguna egina dugu, elkarrizketa itzela, zaintu ispiritiko zubian gu, elmuga dago horrela. Naizta zubian gauden gaurkoa, ez dut ikusten horrela, baizik barnean egonta inoiz, bukatzen ez den tunela.
bada argi batan urrunean, tazuk bota bibehako, hartu ezazu mixe hori, gaur gaueko oherako. Santi Spiritun egoitza hori, ez da gaizki aterako, ea baduen ispiritu bat, beste mundu bate